Zaila egiten da, beraiek saiatzen dira transmititzen poza, indarra, gazteak dira, bizitza osoa dute aurretik, baina baita ere trasladatzen dute beraien bizitza proiektuak erabat hautsi egin dituztela, onartezina egiten zaien eta ulertzen ez duten gertakari batek, beste edozein lekutan beste trataera bat izango lukeenak hemen garamatza egoera batetara, nun 3 daramaten 827 egun espetxean, beste 4 daramate 10 hilabete, batzuk elkar ezagutu ere ez zuten egiten auzi honetan nahastuak egon ziren arte, eta horrek erakusten diguzen bateraino ez daukan inolako zentzurik honek. Berez kasuak ez dauka ez proportziorik eta ez zentzurik, baina are gutxiago dauka gartzelan oraindik sententzia firmea ez denean hainbeste egun eramateak. Ez dira inolako arriskurik inorrentzat eta espetxean daude. Aldiz, izarren aitak alaba hiltzen ahalegindu eta gero kalean itxarongo du auzibidea egin bitartean, edo Iruñako bortxatzaileek ere kalean itxarongo dute beraien sententzia firmea izan arte. Uste dugu beraiek bai direla arrisku bat gizartean entzat, nabarmena den arrisku bat direla, gazte hauek ez, eta hala ere beraiek espetxean daramatea inbeste denbora. Berriro diot, oso gazteak, bizitza eraikitzen ari zirenak eta oraindik ere bizitza egiten ari direnak, baina neurri handi batean hautsia ikusi dutenak. Gartzelaldi preventiboaren erabilpen gehiegizko bat iruditzen zaigu, zalantzarik gabe, kasu batzuetan bai beste batzuetan ez egiten delako gainera, baina berriro diot, hala ere daude gogotsu, daude indartsu, poza transmititu nahi dute, edo behintzat indarra transmititu nahi dute, eta gu ere nolabait ere saiatu gara hori beraiei transmititzen. Baina badute sentipen orokor bat, eta da ez ulertzea gertatzen ari dena, zentzugabekeria hau eta desproportzio guztia.